Bizkaiko Foru Aldundiko Rekalde Aretoak Research by Walking erakusketa aurkezten du azaroaren 11 arte. Alba Kolomo arte komisarioak Bizkaiko Foru Aldundiaren 2012ko Rekalde bekari esker Rortendamen egin duen proiektu kuratoriala da. Izan ere, bilde HVBikoitza arte zentroan 3 hilabeteko egonaldia egin duen lehenengo komisarioa izan da Kolomo. Bekaren helburu nagusia da atzerrian ikasi eta bizitzeko programetan parte hartzeko aukera ematea artistei eta komisarioei. Eta horren bidez, arlo honetako nazioarteko profesionalek euskal sortzaiengan interesatzea lortu nahi da. Hau da Research by Walking erakusketaren ardatza. Alde batetik, artistek Rotterdameko hegoaldeko gizartea eraldatzeko lanetan betetzen duten eginkizuna, inguru horretan sormen arloko profesional asko bizi baita, eta bestetik horrek tokiko inzitazioek prestatutako hiri eta hirigintza garapenerako politikeekin duen lotura. Erakusketan, komisarioak bere ikerketa lanean erabilitako materiala dago ikusgai. Iratxe Jaioan Klaas van Gorkun, Kim Bouby eta Left Hand Rotation artisten lanekin batera.